kontatzen badituzu, jendeak ez du sinisten, ez? Horre bere aparato sexuala zan, benetan, izugarria, eta da hor dago zea bat, museo batean eta Rasputin famatu izan zen gauza askogatik, baina bat izan zen ze erakartasun sexuala zeukan bere aparato falikoen gatik, eta hori da gauza raro historiko bat, eta hori museoan dago bere bota zutenen neba ibaira eta geratu da zunen, batean bat saiatu zen zehatzen, eta formolean sartu, eta da aparato bat, bai, hori egia da, hori ez den sartu hemen, ez den sartu hemen, bestela jendeak igual pixkatatzea ingozu, baina egia da, garai hartako kondesak eta zeak, kola ite zutela, hilara ite zutela, eta bata bestea laguna ekartzezun, eta batek kondesa batek txorta itezun behakin, eta esatezion, Rasputin, urrengo egunean nahi bazu berriz etorriko nezni, eta nire lagun bat ere ekarriko dut. Gauza hori edia historikoak, baina hori pixkat frenatu behar izan dez, bestela, baina bai, hori izan zen, eta gero zuzkan, doai bereziak, ez, nunbait etorkizuna aurre ikustezun, nunbait jendea hipnotizatzezun, da sendatu itezun, hola sartu zen palazioan, Alexis emperadore herederoa, inor korteko medikoak ezin zuten sendatu, eta honek sendatu zuen. Oandik gaurko zientziak ez daki nola itezun, baina egia da sendatu itezula, eta horregatik sartu zen, eta orduan jaurrasi zen, kriston deskalabroa iten, ministro bat kendu, beste bat jarri, esaten dute emperatrizaren amorantea bihurtu zala, hori ez da seguro, baina, eta orduan, kriston podere hartu zuen, ez? Gehien gustatu zaigan da, Rasputinen filosofia izan da, ez? Nolabait ere, bekatu egin, eta bekatua egin arazi, gero nolabait ere, barkamena jaso, eta iluminazioan. Hor sekta bat sortu zuen. Dedikatzen zen. Inartzien, bekatu handienak, basatienak, gero barkazioa ere, handiagoa izateko, ez? Aurrena izan behar da, bekatari izugarri handia, eta gero jangoikuak barkazioare handiagoa emango digu. Eta hori intezitun orgiak eta baino kristonak, ez? Eta hori sekta bat sortu zuen, eta jarraitzaile asko zituen, eta personaje bitxia.